albistegian janari ultraprozesatuari buruz hitz egin dugu. Egunero gehiago dago, adibidez, McDonald's, KFC, Burger King. Jatea txarra da, baina batzutan jatea ez du ezer gertatzen, baina asko jaten baduzu kaltegarria izan daiteke. Hitz egiteko, Karla, gure kazetaria, Parisen dago. Kaixo, Karla. Kaixo, hemen Parisen dago, nire lankidea esan duen bezala. Manifestatzen ari dira produktu ultraprozesatuak boikoteatzeko. Orain manifestazioaren bi antolatzaileekin hitz egingo dugu. Kaixo, Roberto. Haupa, Zergatik bildu zarete? entzutea nahi dugu. Eta zergatik hori, zergatik hemen? Zeren McDonald'seko janaria ultraprozesatua dago. Eta niri eta honetako jende batzuei kantzerra eman digu. Horren beste neurri batzuk hartu dugu. Nahi dugu McDonald'seko janaria naturala izatea. Ez badut berdin du enpresa bera joatea. Guk jarrituko dugu horrela, bai ala bai. Eskerrik asko eta adi egongo gara. Haupa, Faustino. Kaixo. Zer egingo luke arazo hau konpontzeko? Jarandien enpresa egongo da zuten eta diru egoera horrekin osagaien kalitatea hobetuko ziren. Horrela gaixotasun eta osasun arazoak prebenituko ziren. Eskerrik asko, agur. Bueno, agur, Karla. Eskerrik asko. Orain, McDonald'seko langile batekin hitz egingo dugu. Nik ez dut ulertzen. Beti jan dute ondo eta orain pertson batzuk konturatzen dira honetaz eta eskanbila hau sortzen dute. Guk ez dugu aldatuko ezer. Bai ala bai, gure janaria salduko dugu. Bukatu da, informatuta mantenuko zaituzten. Os mantenemos informados. No, vous mantendrez informés. Adiós, agur, au revoir,再见.